Eskertu eta babestu. Aurton Bilboko Elizbarrutiak antolatzen dauan alkartasun zeinua gure aitita amama eta orokorrean nagusiei eskainitakoa da. Azken baten, eurak dira krisi egoera honetan familia askoren euskarria. Elizbarrutiko zeinua ospatu gura dugu aurton ere. Krisiak gorren astindutako pertsona eta taldeen egoera larria arintzeko, kristau alkarteak egiten dauan ekintza dugu honako hau. Aurten gure nagusiak izan nahi ditugu gogoan. Asko dira gizartean eta elizan. Krisiak ez dutu egin dau euron egoera, orain arte izan dituen zerbitzuak zalantzan jarriaz. Hala ere, hainbat eta hainbatek laguntza ederra emoten deutze krisiaren ondorenak gogor sufritzen dituen euren etxeko eta senitartekoei. Aurtengo zeinuaren bidez, euron aparteko alagina autortu eta eskertu gura dugu. Estadistikek, persona nagusi askok bizkarganean daroen pisua erakusten deuzkue. Pilar eskonduta dago. Bizitza nasaia auki izan dau, baina bestei laguntza emoten hasidanetik, bere bizimodua goiti bera aldatu dala ikusi dau. Beti dauka astia gaixoei bizitak egiteko edo bestei esku bat botateko. Astean baten joaten gara, kuadrilla lehio joaten gara residentzi betera, dan, triste da zenak post, amale urte daroa dugu zara joaten, beti egun beten, nahi beharrego, nahi egonez, martizen arrastien joaten gara. Dan, bueno, ya vienen, urrinetik ikusten duzkunia posaz paretan dire. Elizbarrutiko 3. adineko pastoraltzan, 1300 lagun inguru dabiltz. Bizian gora, bida aszendente deritxon mugimentuko partaideak dira. Ganera, 4.000 voluntario inguru dagoz eta gehienak nagusiak dira, behar izanean dagozanei laguntzen. Ez dakit, haringe gabiz eta guk ja edade honetan ikuste du bizitza beste puntu batetik ikusten dute. Gauzelako sartuten nungo zen, bitxean gorak emoten dozkun aberastasunegaz, hori gure dut transmitidu eta nik uste dut, bueno, no surtengo da, azize erneko da. Maiatzaren 17an egingo dan alkartasun zeinuan, martxa bi egongo dira. Goizekoa, ikasleena, 11etan hasiko da Aldundiaren aurrean. Arratzaldekoa alkarte guztiari begirakoa izango da, eta 8 lauren gitxiagotan hasiko da plaza eliptikoan areatzan amaitzeko. Gozainak 2etan hartuko dau parte. Elizbarrutiko zeinuan parte hartzera gonbidatu nahi zaituet bihotz-bihotzez. Maiatzaren 17an egingo dugu ibilaldia haren aleraino. Pausoz pauso gure eskerona eta laguntza agertu gura deutzeguz. Eta hain zuzen, alkartasuna eta esker ona agertzeko euren eskubideak zaindu eta babestu nahi ditugu. Eskertu eta babestu, merezi dabe eta. Etzien jainkoari eskerrak ondik ez da plano kauzela nien, eta lan bai ikusten dutaz krisisen, bierrezen nien, da osanak eta amumaskok eikin daben, amumak eta ikitek eikin daben bierra, ikustekoa da. Ez bakarrik uniek hasi, hasten lagundu, bai eduketan eta bai diru laguntza. Ez dauzelako bierrien semik, ez bat ez besti ez dauzelako bai, besteko guzurrin etzetik.